Egunon eta mila esker gaurko agerraldira gerturatu zareten komunikabideetako langile, eragileetako kide eta ikasle guztiei. Gaur hemen elkartu gara, abenduaren 11an, Hego Euskal Herriko hiriburuetan, 12etan hasita, egingo ditugun mobilizazioekin amaituko den dinamikaren arrazoiak eta aldarriak mahaigaineratu, eta honek eragile eta norbanako ezberdinengatik jaso duen babesa adierazteko. Beraz, bat egiten dute jarraian botako ditugun adierazpenetara atxikitu diren euskalgintzako, kulturgintzako edota gizarteko bestelako esparruetako 60 eragile edo norbanakotik gora. Azken urte luzeetan euskalgintzatik behin eta berriz mahai gaineratu den bezala euskarale larrialdi betean dago. 20. mendeko 60ko hamarkadatik aurrera eman zen susperraldi prozesuaren agorpenean ez ezik atzeraldian sartzen hasita gaude jadanik. Testuinguru honetan ulertu behar dugu azken hilabeteetan logika atzerakoia duen eta forma judizial, mediatiko zein soziopolitikoa duen euskararen aurkako oldarraldia. Horren aurrean ezinbestekoa da euskalgintzaren bultzada zoldarralditik indarraldira pasatzea eta euskararen biziberritze bat suposatuko duen politika publikoak martxan jartzea. Hezkuntzak euskararen biziberritzerako erronka horretan ezinbesteko papera jokatzen du. Azken hamarkadetan elementu zentrala izan da ezagutzaren arloan salto kualitatibo nabarmena emateko. Kontrara egun indarrean dagoen eredua agortuta dago. Ez da gai ezagutza kuantitatiboki ekarpen handia egin arren kualitatiboki euskararen gaitasun maila egokia bermatzeko. Horrez gain erabilera handitzeko eginkizunean ez du herri honek behar duen jauzirako ekarpenik egin. Jakin badakigu Euskal Herria 3 eremu politiko-administratibo ezberdinetan banatuta egonik egoera oso ezberdina dela bakoitzean. Eremu batzuetan euskara ofiziala izan arren argi ikusten dugu ez duela hizkuntzaren normalizazioa bermatzen instituzioak eta hezkuntza sailak gidatu dituzten aldetik ez delako borondate politikorik egon. Horrez gain ez da gai izan gizarte mailako erronka berriei aurre egin eta euskararen biziberritzerako forma berriak aurkitzeko. Baina euskara ofiziala ez den eremuetan egoera larriagoa da eta datuak ere hala diote. Nafarroa zonifikazioaren legaren baitan dago, euskaraz ikasteko eskubidea urratuz. Frantziar estatuak ere ez dio euskarari aitortza ofizialarik egin, eta Ipar Euskal Herriko ikasleek ez dute euren hezkuntza ibilbideko azterketa garrantzitsuenetako bat euskaraz egiteko aukerarik. Beraz, hezkuntza sistemaren porrota argi ikusi dezakegu. Egoera honen aurrean, ikasleok ezin gara geldirik gelditu. Hizkuntza baten etorkizuna hezkuntzatik sortu eta mantentzen da. Eta guri dagokigu eremu honetan euskara eskubide gisa aldarrikatzea. Aurreko belaunaldiek egin zuten bezala, ardura gure gain hartzea dagokigu. Ikasle mugimendua euskararen oldarraldiaren aurkako borrokan lehen lerroan egongo da. Gure hizkuntza politiketan, gure hezkuntzan eta gure herrian erabakitzerik ez badugu, ez dago euskararen biziraupenik. Euskal hizkuntza bera gure askatasunerako elementua da. Beraz, euskararen ofizialtasuna eta aitortza nahi ditugu. Era berean, Euskal Herriko estatua da euskararen biziraupenerako ezinbesteko elementua. Horrek bermatuko du euskarak behar duena. Espainiar eta frantziar markoetatikat euskal hezkuntza euskaldun propioa. Izan ere, euskaraz ikastea ez da privilegio bat, oinarrizko eskubidea baizik. Esan bezala, euskarak estatusean jauzi bat eman behar du. Horretarako ordea, herri bezala eman behar dugu lehen urratsa. Euskal Herriaren estatusean aurrera urratsak eman behar dira. Burujabetzako kuotak muturreraino eskuratu behar ditugu. Euskarak eta gure herriak estatus propio bat behar dute. Independentzia tresna gisa ulertuz, estatu propio bat eskuratzeak emango digu eraginkortasunez euskaldunduko duen hezkuntza propio bat eraikitzeko giltza. Aipatu bezala, euskararen biziraupenerako herri oso bat aktibatuko duen olatu bat eraiki behar da. Eta historikoki, eraldaketa prozesu guztietan bezala, ikasle mugimenduak emango dio bultzada borroka honi. Euskal ikasleria beraz, herri pizkunde batek sustengatzen duen elementu pultsionatzailea izango da.
eta abenduaren 11 horretarako mugarri garrantzitsua da euskal ikasleriarentzat. Milaka ikaslek Hego Euskal Herriko hiriburuetako kaleak beteko ditugu euskalgintzako, kulturgintzako, zein gizarteko bestelako esparruetako 60 eragile eta norbanakoren babesa duten hurrengo aldarrien baitan. Independentzia eta euskal hezkuntza sistema propioa euskararen biziraupenerako. Euskal Herria nazio zapaldua da, eta bere kultura, historia eta hizkuntza zapalduak izan dira mendeetan zehar. Gure herriak kurrikulum eta estatu propioak behar ditu, gure errealitatea, balioak eta hizkuntza ardatz izango dituena. Independentzia, beraz, ezinbestekoa dugu gure hezkuntza sistema euskaldun propioa eraikitzeko. Euskaraz ikasteko eskubidea eta ofizialtasuna. Euskal Herriko ikasle guztiok euskaraz ikasteko aukera izan behar dugu. Horretarako, euskara lurralde osoan ofiziala izan behar da. Nafarroako zonifikazio legea indargabetzea beharrezkoa da. Herritar orok euskaraz ikasteko eta bizitzeko eskubidea izan dezan. Ipar Euskal Herrian, ofizialtasunean urratsak eman eta basoa euskaraz egiteko eskubidea bermatu behar da. Euskararen erabilera bultzatzeko gaur egungo hizkuntza ereduak irauli eta deszentralizatutako D eredu orokortua behar da. Benetako euskalduntzea eta hizkuntza politika eraginkorrak garatuz. Hezkuntza euskaldune irisgarria eta kalitatezkoa behar dugu. Gure hezkuntza euskaldunak kalitatea eta irisgarritasuna uztartu behar ditu. Irakasleek erreferente euskaldunak izan behar dira eta haien euskara maila eta hizkuntzarekiko konpromisoa bermatua behar dira. Hezkuntza prozesu osoan euskal pentsamendua eta jakintza oinarri izango duen irakaskuntza izan behar da. Kalitatezko baliabide eta materialak euskaraz eta eskuragarri egon behar dira. Horrez gain, euskararen transmisioa eskolatik kanpo ere bermatu behar da. Aisialdian, kulturan eta komunikabideetan erreferente kultural euskaldunak behar dira, eredugarriak izango direnak. Beraz, ezinbestekoa da euskal kulturgintza babestu eta indartzea. Murgiltze eredu eraginkorrak sortu behar dira. Euskalduntze prozesua benetan eraginkorra izateko beharrezkoa da murgiltze eredu sendo eta inklusiboak garatzea. Ikasle guztiek jatorria edo testuinguru sozioekonomikoa edozein dela ere euskaraz ikasteko eta euskalduntzeko aukera izan behar dute. Horretarako beharrezkoa da murgiltze plan anbiziotsuak diseinatzea, baliabide eta gaitasun beharrezkoekin eta aldi berean segregazioarekin amaitzeko neurriak hartzea. Hezkuntza euskaldun baten alde, abenduaren 11an ikasleok kaleak hartzera goaz. Ikasleok ezin gara isilik geratu, dagokigun ardoratik erantzun behar dugu. Ikasleok hezkuntza euskaldun baten alde antolatu behar gara, euskararekiko konpromiso hartuz eta praktikan jarriz. Euskara ez da soilik hizkuntza bat, historia eta balio askatzaileak dituen erresistentzia hizkuntza da, herri honen etorkizuna eraikitzeko oinarria. Horregatik, abenduaren 11an hezkuntza sistema euskaldun propio baten defentsan ikasleok kaleak hartzera goaz. Hau guztia esan da, agerian gelditu da, baditugula nahiko arrazoi eta motivazio euskararen biziberritzearen eta euskal hezkuntza sistema propio baten alde antolatu eta borrokatzeko. Beraz, dei egiten diogu euskal ikasleriari abenduaren 11an 12etan hasita Hego Euskal Herriko hiriburuetan egingo ditugun mobilizazioetan parte hartzera. Eskerrik asko.